Kaixo lagunok, magia pixkat ikusteko prest? Bai, ezta? Bitu zer erabiliko dugun gaur, Sardeska bat eta kopa. Zetarako dira, egia esan magia sardeskarekin egingo dut, baina kopa behar dut, apur bat, isolatzeko, bai maila eta bai amantala, gure sardeskatik. Ikusteko ez dagoela SMS arrarorik, bale? Orduen, jarriko dugu oso ondo, eta orain, horrela jarriko dugu, hortxe, oreka moduan edo, eta ia, zer lotzen duan, hortxe, ikusi mugitzen dela, proba gehiago, ikusi duzue? Buelta erdia emon dagoela? Bai! Horitzen da posible. Magia, zorginkeria, zientzia arraruren bat, nik uste magia dela, ezta? Agur lagunok!